Arratsaldeon eta ongi etorria guraso eskola honetara. Esaten genuen bezala, gatazken kudeaketa eta emozioen kudeaketa gure bizitzan gai zentrala da. Eta bidaltzen nizuen emailez, ez? Zer da gatazka bat? Pentsatzen dut ez daukala erantzun bakar bat. Erantzun bat baino gehiago dituen galdera da, eta zuen esperientziatik gero praktikatik abiatuko gara, ez? Galdera horren erantzunera elkarrekin ere. Neri etortzen zait lehenengo beste galdera bat. Horri eutsi baino lehen. Zer da izatea? Zer da izatea? Eta Krishnamurtik, Indiako pentsalari batek, ematen zuen definizio bat neri gehien gustatu zaidana orain arte hau izan da. Berak esaten du, izatea harremanean egotea da. Erlazioan egotea da. Eta harremanean egotea euskaraz daukagu hitz oso polita, ez? Harremana. Har eta eman. Hartu eta eman. Elkar bizitza honetan, bai senideekin, seme-alabekin, ez? Bikotearekin, lagunekin, beti gaude norbera bere buruarekin harremantzen, baina batez ere hazten gara eta hezten gara bestearekin daukagun harreman horretan. Orduan, euskeraz ez, har eta eman. Hau da, hartu eta eman. Eman barnetik kanpora doan mugimendu bat da, ematen dudanean, eta hartu kanpotik barrura datorren prozesu bat da. Honek esan nahi du, implikatzen duela, harremanak, implikatzen du nitasuna, barnekotasuna, eta elkarbizitza, ni eta besteak. Gai zentrala dena ez, gure bizitzan horregatik. Gustatzen zaiten beste, Krishnamurtiren definizio hori. Izatea, harremanean, erlazioan egotea da. Hor hazten eta hezten garelako besteekin, izaki soziala garelako. Eta txikia garenean, ez, gure seme-alabak, jaio berriak, eta gero handitzen doazenean, nerabeak direnean, ze beharra daukaten hartu eman hori goxoa izateko, sanoa izateko, osasuntsua izateko, ez? Behaiek indarrarekin hazi eta hezi ahal izateko. Eta hemen galdera bat, baitere beste galdera bat, galdetu diezaiokegu gure buruari, zer den ematea eta zer den hartzea. Eta nondik bizitzen dugu, har eta eman hori, hartu eta eman hori. Nik galdera bat egiten diot beti nire buruari, ea nire harremantzeko modua askea den edo baldintzatua dagoen zentzu askotan. Batzutan sentitzen dugu norbaitek ematen digunean, zorretan gelditzen garela pertsona horrekin. Ez gea lasai gelditzen, ez? Ematen du, jaso bat dut zerbait, nik itzuli behar dut hori. Ez nago lasai jasotzen. Ze beti ikusten da, gure kulturan behintzat, ematea besteari opari bat egitea dela, baina ez da ikusten, jasotzea eta hartzea beste opari bat dela, onartzea hori, jasotzea besteak ematen diguna. Izan daiteke maitasuna, izan daiteke zerbait materiala. Orduan, askeak edo baldintzatua gaude hartu eman honetan. Alde batetik nola jasotzen dut ematen didatena, eta bestetik nola ematen dut nik. Modu aske batean edo exigentzia batekin. Askotan konsulta filosofiko banakakoetan ateratzen da gai hau. Askotan ematen dugula, baina espero dugula zerbait itzuliko digutela. Ez da emate aske bat. Baizik eta modu inkontziente batean, ematen ari gara, behar bada laguntza, maitasuna, izan daitezke gauza materialak, baina hor, azpian, sentitzen dugu bestea dagola zorretan nirekin. Eta izan daiteke,
alderdi emozionaletik, materialetik, psikologikotik, ez? Orduan, nola bizitzen dut ni harremana? Eta modu pertsonalean galdetzen dut, zuen bizitzan, baita ere ama eta aitak bezala, nola bizitzen dugu hartu eman hori gure seme-alabekin. Guraso bezala tokatzen zaigulako ematea. Eta seme-alabai tokatzen zaie momentu honetan jasotzea. Eta gero, behaiek ikasteko ematen, lehenengo jaso behar dute, ez? Ikasten dute jasotzen. Modu naturalean emango digute eta emango dute. Baina etapa honetan, hainbeste dependentzia dagoela helduarengan, amarengan, aitarengan, zaurgarritasun hau, garapen prozesu batean daudelako, behar dute hori, jaso. Ikasteko, izateko, sentitzeko, nordiren, onartuak izateko. Orduan hor daude behar batzuk autentikoak, ez direnak desio batzuk, baizik eta behar autentiko batzuk gu behaiei emateko dinamika horretan, modu osasungarrian emateko, eta jasotzeko behar dutenak sustraitu horretan ongi egoteko behaiek, ez? Orduan, ze behar dituzte, ze behar dute oso oinarrian maitatuak izatea, babestuak izatea, zainduak izatea, begirada edukitzea, eta onarpena. Maitasun mugagabe hori, non onartzen ditugu diren bezalakoak. Askotan, hemen, puntu honetan, emate honetan, gu txikiak izan garenean, joaten bagara gure haurtzarora edo gaztarora, sentitu dezakegu batzutan eskatu zaigula izatea aitak eta amak behar zuten bezala. Edo irakasleak behar zuen bezala. Edo aitona monek, edo izeba osabek, edo beste heldu batzuk behar zuten bezala gu izatea. Eta behar bada erratzen ginen jarrera batekin, ekintza batekin, eta askotan haurrak izan garenean ez digute esan, ekintza hori edo jarrera hori ez da egokia. Baizik eta mezua nahi gabe izan dela, zu horrela egiten duzunean, zure izatea ez da gungi. Ez zara onargarria zu, ez da zure ekintza. Baizik eta zu zeu. Eta aurrazten da zauria. Eta aurrazten da mina. Eta hor deskonektatzen hasten gara gure baitatik, ez? Aurre garenean. Orduan, begirada honetatik orain gurasoa garela, ez? Nondik gauden, kontzientzia hori landu, ze gure aur mindua ere batzutan aurre hartzen digu gaur egun garen heldu horri. Orduan, hau gure seme-alabek dituzte behar batzuk, ezinbestekoak direnak beraientzat ongi hazteko eta hezteko modu osasungarri batean, ez perfektu batean, zegu inoiz ez gara perfektuak izango, ez? Pentsamendu patroi eredu mugatu horretatik ateratzen bagara, eta jartzen bagara justu esan dezuten hasieran, ikasketa prozesuan. Ez? Guraso bezala ikasketa prozesu etengabe batean gaude. Kontzientzia horretatik, kuestionatze horretatik orain Maiderrek esaten zigun bezala, nire burua kuestionatze horretatik, batzutan nire seme-alaben beharrak egiten zaizkit sobera, astunak, karga handia, nire nitasuna ematen du galtzen ari naizela, nik ez daukaz espaziorik nola bizi dudan harreman hori. Nire beharrak, ama eta aita bezala, eta nire aurraren beharrak talkan daude edo batera, joan daitezke fluxu batean. Talka egiten dutenean, gatazka batean sartuko gara. Seme-alaba gurasoekin, baino baita ere ni ama bezala nere buruarekin. Ez nagoelako gustora, ez dudalako nire espazio aurkitzen,
nire beharrak behar bada momentu batean sentitzen dut albo batera utzi ditudala, eta ikusi behar dut orduan ze gertatzen ari zaidan, ze momentutan nagoen, nire disponibilitate emozionala nolakoa den, lasai nagoen, edo barne gatazka bat dudan horrekin. Hau da, nire beharrak, ama bezala edo aita bezala, talkan sartzen ote dira nire semea alaben beharrekin. Ez beti, ez, momentu batzuetan, ez gara, 24 ordu gatazka batean bizitzen, baino justun ez garenean ondo sentitzen, hor errebisatzen, aukerak dira errebisatzeko ze bizitzen ari naizen. Eta puntu honetan, gatazka bat izan daiteke hau, ez? Erantzun bat galdera horri zer den gatazka, gure beharrak talkan sartzen direnean, eta ni ama bezala nire burua jartzen dudanean, nire beharrak behar bada seme-alabaren beharren aurretik. Batzutan, honekin ez da ezer gertatzen, baina beste batzutan bai. Adibidez, orain, Ainhoa dagoen momentuan, ez? Bularra ematen, momentu oso zaurgarria gure aurrak direnean oso txikiak, elikatu behar dutenean, behaiek ezin dute itxoin. Elikadura izan behar da, bere alakoa. Behaien gorputza, oraindik ez dago, ez? Biologia guztia itxoiteko ez dauka babesik horretarako. Orduan, ez hor, aurre hartzen du beraien beharrak eta gurea gero. Eman dezaket bularra, edo eman dezaket biberoia, eta gero bazkalduko dut nik. Eta horrelako adibide gehiago izan ditzakegu buruan. Eta talkan sartzen direnean, handiagoak direnean, ze irtenbide bilatu dezaket. Gatazka horretan ikusi ere, hau da proposamen bat, gaur daukadana, gaurko, galdera hauek, ez? Ze pentsamenduak, amorrua pizten bazait, haserrea pizten bazait, tristura pizten bazait, beldurra, ze pentsamendu ari dira nere baitan pizten. Zer esaten diot ni nere buruari gatazka momentu horretan. Ze emozio etortzen dira nere barnera. Zerekin ari naiz konektatzen. Eta hortik nola harremantzen naiz ni nere buruarekin, eta nola harremantzen naiz bestearekin, kasu honetan ez, nere seme edo alabarekin. Harremanaren beste oinarri bat komunikazioa da. Gorputzezkoa eta hitzezkoa. Ze askotan gorputzarekin komunikatzen dugu askoz gehiago eta egi handiagoak hitzekin baino, ez? Orduan hor, beti gure ideala da errespetuz hitz egitea, errespetuz egotea, bai ni nere buruarekin, eta bai bikotearekin, seme-alabekin, senideekin, lagunekin. Orduan, hor gaude ikasketa prozesu batean, nola maneiatu nere emozioak. Emozio intensoak ditudanean, zer egin guzti horrekin ateratzen denean, geiser bat bezala batzutan, ez? Eta bestetan, igual ez da geiser bat, igual da behean, ondoan dagoen sentsazio bat, urduritzen nagoena, tristetzen nagoena, nere buruarekin gatazkan ipintzen nagoena, behar bada ez da geiser bat, baino ez nago eroso. Eta ez badut entzuten hori, deserosotasuna joan daiteke handitzen. Orduan, hemen, harreman honetan, gure seme-alabekin, alde batetik daude behaien beharrak, gure beharrak, eta gero behaiek daukate prozesu bat oso delikatua dela autoerregulazioa. Behaiek behaien emozioetatik ateratzen direnean, zaila daukate, zenbat eta txikiagoak izan, hunditzen direnean, ez, 11-12 urte, nerabezaroa, badituzte baliabide gehiago, baina beti autoerregulazio hori, emozio horiek piztu direnak, behaien lasaitasuna apurtu dutenak, hori erregulatzeko behartu gaituztegu
behar dute heldu bat, behar dute ama, behar dute aita. Behaien autoerregulazio hori emozionala guregatik pasatzen da. Eta ni ama bezala, baldimanago oso alteratua, modu zaila izango dute nere barnera etortzeko, ez dakit nola esan, amaren disponibilitate emozional horrekin konektatzeko eta lasaitzeko. Atzo, haur filosofiako saio batean nengoen, irakasleekin, lehen hezkuntzako irakasleekin, eta 6. mailan praktikak, eman dugu teoria, eta geunden praktika momentu batean. Irakasleak joan dira haur filosofiako, pentsamendu kritiko eta sortzaileko saio bat egitera gelan, eta irakasle batek landu zuen atzo kontatu zigun entzutea. Aurren entzutea, nolakoa da zure entzutea, eta entzuten zaituztenean. Eta ekartzen dut adibide bat, haur batek esan zion irakasleari, esan zion, nere aitak entzuten didanean, ni urduri nagoenean eta nere aitak entzuten didanean ez ere esan gabe, lasaitu egiten naiz. Eta esan nion irakasleari mundiala. Ze hori dago oso konektatua, ze zaila batzutan 11-12 urtekin, iruditzen zait esaldi oso heldu bat. Jakitea aitak, edo amak, kasu honetan esan zuen aitak, entzuten nagoenean, ni urduri nagoenean, nire revoluzioak, nire hitzak dira, jeisten dira. Eta lasaitzen naiz. Bere egote, nire hitzak, bere presentzia, eta aurrak esaten zuen bere entzutearekin. Zeren entzutea da nire presentzia, da nire egotea, da nire disponibilitate emozionala. Eta gure seme-alabak hortik elikatzen dira eta hortik autoerregulatzen dira. Joitu zitzaidan atzoko adibide hau, elkarrizketa filosofiko batena lehen hezkuntzako mailan zoragarria izan zela. Eta oso bat datorrela gure gaurko saioarekin. Orduan behaiek bizi dituzte behaien barne gatazkak. Bai harremanean, baino baita ere, nola harremantzen da nire seme edo alaba, zure bakoitza pentsatu zuen kasuan, bere buruarekin. Ze baliabideak ditu emozio fuerte batzuetatik ateratzeko. Oso ezberdina da, haur jaio berriak, edo 2 urte, 3 urte, 6, 8, 10 eta bar. Oso ezberdina da. Baino bai dagoela barne gatazka bat, barne tensio bat, jaiotzen garenetik. Egon gaitezke plazerean, momentu expansibo batean, erlajatuan, edo tensio batean. Estres hormonak gorakada bat ematen dute, eta hori da emozioen kudeaketa. Jaiotzen garenetik. Zer egiten dugu txikiekin, amatxoak bularra eman. Eta hor autoerregulatzen dira, oso txikiak direnean. Eta ezin badugu bularra eman, biberoia baino kontaktuan, bularra emango bagenu bezala, goxatu, hartu. Eta handiagoak direnean ez da bakarrik gorputza. Haur honek esaten zuen bezala da, entzutea aurre iritzirik gabe. Eta ez epaitzea, momentuan. Eta haserre baldin banago, igual esango dio dira, orain nago haserre, emaidazu momentu bat, ni prest egon arte zuretzako, handiagoak direnean. Eta txikiak direnean, dena da urgentea. Beharrak dira urgenteak. Eta gure disponibilitate emozionala izan behar da, espansiboa. Eta askotan, barne gatazka bat daukagu barnean. Eta horri entzun behar zaio eta eman behar diogu bere lekua, Importantea da, ze pizten zaigun hor. Azken ideia bat, sarrera txiki hau bukatzeko, haserretzen garenean, edo amorrua ematen digunean, edo sentitzen dugunean ez garela, gure beharrak ez daudela asetuak, eta egoera honek ezin du gehiago honekin, edo pertsona honekin, edo seme-alaba honekin, edo egoera honekin, gainezka egiten hasten naizenean, eta norbait baldin badago, izan daiteke nere seme-alaba, beste pertsona bat, baina ni gatazka egoera sentitzen dut, bizitzen dut, eta horrek egiten nau, bestetik aldendu. Honi deitzen diogu, bere hizketa bat, banantze kontzientziara joaten naiz. Ez nago bat egiten
kasu honetan baldin bada nire semea edo alaba, ez nago batasun kontzientzian nire zentrutik sentitzen bat garela, ongi gaudela elkarren ondoan. Haserretzen nauen naizenean, nire zentrutik ateratzen naiz, eta bereizten naiz. Binkuloa bapatean apurtzen da. Eta aurra sentitzen da, gelditzen dela hor pixka bat limbo batean, une batez. Gu berriro konektatu arte seme edo alabarekin. Oain, bikotea baldin bada, gurasoak baldin badira, lagunak baldin badira, senidea baldin badira, helduak direnean, helduek badute modua behaien buruak autorregulatzeko. Baliabideak dituzte, helduak dira. Baino aurrak eta nerabeak behar gaituztegu mugimendu horretan, autorregulazio horretan. Orduan hemen, gatazka batean, normalean, gure zentrua galtzen dugu, eta banantze kontzientzia batean sartzen gara. Ni eta bestea, jaz gara gu. Orain, ni eta bestea. Orduan, horri ere entzumen bat eman bartzaio, ez? Nola bueltatu nire zentrura, heldu bezala, ama bezala eta bezala, eta nola berriro ere, etorri batasun kontzientzia horretara, nire zentrutik. Orduan, zer den gatazka bat, niri etortzen zaitere, zer den izatea, eta izatea dela justu Krishnamurtik esaten duen bezala, harremanean egotea, erlazioan egotea. Erlazio horretan, hazten eta hezten gara, ez hori da gure eskola, izate eskola, zaki nola esan. Harremanik gabe ez dago existentziarik. Izatea erlazionatuta egotea da. Gutako gehienak ez gara horretaz konturatzen. Mundua besteekin dudan harremana dela, pertsona batekin edo askorekin. Mundua ez da zugandik eta nigandik bereizitako zerbait. Mundua, gizartea, gure artean ezartzen dugun edo ezartzen saiatzen garen harremana da. Beraz, arazoa zu eta ni gara, ez mundua. Mundua geure buruaren proiekzioa baita, eta mundua ulertzeko geure burua ulertu behar dugu. Mundua ez dago gugandik aparte, mundua gara, eta gure arazoak munduko arazoak dira. Jiddu Krishnamurti.